Ezagutu Durangoko azokako guneak banan-banan. Landako gunea kulturaren jaialdiaren bihotza da. Hemen jartzen dituzte sortzaileek beren produktuak publikoaren esku. Eta bihotzaren parean Garuna dago. Talaia guneak aurkezpen, hitzaldi eta solasaldi interesgarriak hartzen ditu. Aurten berbarako Jon Mirande, Gatzako egunerokoa, Rosa Parksen autobiografia eta Jose Azurmendiren ondarea hartuko dituzte hizpide. Ahotsenea Literaturak 59 liburu aurkezpen prestatu ditu musika eskolan. Euskaldunok zer kontatzen dugun erakusteko. Ahotsenea musikak bestalde, 34 kontzertu hartuko ditu Euskaldunok zeri kantatzen diogun erakusteko. Irudienea ikusentzunezkoen plazako pantaila handian, 35 lan baino gehiago proiektatuko dituzte. Kabiaren programazioak teknologian jakin-mina daukaten guztien gogoa haseko du. Haur eta gaztetxoek eta haien lagunek sagu ganbaran hartu halko dute aterpea. Ipuin kontalariak, pailazoak, mailokoak eta ikastaroak izango dituzte. Eszenatokia arte eszenikoen gunean, 9 konpainiak oholtzaratuko dituzte beren lana. 2 dantza emanaldi, 2 bakarrizketa eta 5 antzeslan. Bukatzeko, 2 espazio berri estreinatuko ditu aurten Durangoko azokak. Berbagailua izeneko plazan, euskarazko hainbat podcast jendarteratuko dituzte aurten, azokan lehenengoz. Madalenako ermitak hartuko du berbagailua. Atartea Arte Ederren plaza izango da aurrerantzean, Durangoko arte eta historia museoan kokatu. Gune honen estreinan, ilustrazioari lotutako ekitaldiak eta erakusketak antolatu dituzte aurten. Ez galdu Durangoko azoka eta ez galdu Durangoko azokan.